Bueno, irukote, eta elkarrizketaren azken txanpara iritsi gara, eta gure atal guztokona heldu da, Oh, yeah. Jolazaren momentua. Hori da. Irabaz, ez beldurrik ez, lasan, oso txintxoa gara hemen da. Bueno, irabazi arreten hanken dobleak dituzuen bezala, guk hemen eskuen dobleak izango ditugu. Eta bietako bat burua izango da, eta besteak bere eskuak. Prest zaudete? Bai, nire bai, work! Gaurkoan merienda bat egingo dugu, hemen ditugu osagai guztiak, hemen ditugu. Eta merienda oberena egiten duenak irabazten du. Bat biru, ja! Zauntxa egitea, zauntxa bai, hori da. Eta eta gustatzen zait asko, hori asko, hori ez. Hori. Osondo, derbente ezkerrana. Osondo, ai, ze hona, ze goxo. Hori da. Bai, bueno. Ui, bota ere, a ver. Emaiazu. Egingo nik, horrela. Horrela txarto. Hori hobeto. Hori asko togilla eta jarriko dut. A ber, nolako egin duzue? Nahiko ondo egin dute. Ba, niri gustatzen zait egitea, ez, probatzeko gero emango diegu. Pasako dizkiazu, ane, zereal. Zerealak, a ber, zerealak. A ber, nike bai. Hori da, gaur nago psikomotriza ez dut oso ondo. Orduan, jartzen ditut hor zereal pare bat, da egiten dudana hori da, esnea hartu, eta busti egiten dut, hori. A ber, toine? Nik uste nahikoa, Baina, hane, zuk dakizu gauzak disfrutatzen direnean, zikindu egiten garela. A ber, poliki, Bai, behar, hori da. Nahizu bila, a ber. Ui, ze goxua. A ber, pixatu gehiago. Oi, ama. Bueno, nik uste dut merindetarako ez garela honenak ez deitu gehiago gu merindak egiteko, ze argi ez deitu gu gehiago merindak egiteko, ze ez dut uste nahiko nagarenik, zelan ikusi zara. Oso gaizkin. Esan behar nuen itxura txarra ez duela, baina itxura txarra edu. Ole, ya bota, vale. Bueno, bota dugu dena, ez deitu gehiago mesedez gu Ze baldarra naizen. Ez deitu. Oi, ama, mesedez.